Gaur hemen zuzenean sekulako trasteak eta tramankuluak ikusiko dituzue ez galdu. Gure lehenengo gonbidatua Bixente, bera ere artista galanta da, artista eta asmatzailea. Intxaurrak eta urrak txikitzeko tramankulu batetik hasi zen eta ur gainean ibiltzeko bizikleta bat ere asmatuta dauka. Gaur eskuartean ekarriko digu bere altxor kutxuna, bere lehenbiziko asmakizun hori. Gurekin da Bixente Lasa. Kaixo, Bixente. Eso. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eseri lasai. Eseri lasai. Ongi etorri. Eskerrik asko. Beno, Bixente, ekarri diguzu gaur zure asmakizunik zaharrena, geroxago erakutsiko diegu gure ikusentzulei, interesgarria izango da, eta gonbidatuko ditugu hemen geratzera, ikusteko benetan ikusgarria delako, baina hasiko gara aurretik pixka batzu ezagutzen, zuri nondik sortu zitzaizun gauzak asmatzeko, gauzak sortzeko zen hori? Galdera indiazu, baina erantzun nahiko zaila dek. Nik azkenean pentsatzen duzu, bizitzako pauso direla, enpresan ibilitako gauzak, aberazten juten zea, nundi noa ibilitzean, lan tipo eukidituzun, eta horiekin, ni uste burun gelditzen zezkigula hor, material bat etxikan nola esan. Eta orduan, urtek aurra dihoazten bitartian, noiz hemen bai bat zaizu burua zerbait itea edo gaz bat, ez dakit, intuizioa etxikan nola deitu. Eta zergatik nola, pertsona guztiak ez gehalako berdinak, eta nire mundu hori industria mailan, fabrika mailan, makinari mailan, eta holako gauzak, beti nire guztua handiko izan dira, eta oso disfrutatu indeni lana egiten, fabrikan ebai disfrutatu iten lana egiten. Disfrutatu duzu jakintza bat ere badaukazu gauzak egiteko, baina imaginazioa ere behar da, ideiak. Ideiak, gero ikusiko dugun bat bezala, tramankulu txiki nuna intxorrak oskola puskatzeko, horrez da idea, hor azkenean da kopia bat esango genduke. Gaina, kasu honetan, Legazpien dago Ferrari bat oso famatua dana, Miranda Holanda ona, eta askotan, bere garaian, igual da 15-16 garrengo mendeko makina bat, eten zutela orduan burnik eta horrezak ez. Eta orduan ja antzoan. Eta askotan azten zea pentsatzen, horrelako gauza politian zerbetin dezakezuzu, o zure burun gelditzen zaizu zerbait, beste... Ez dakit nola esan. Beste zerbaitetarako. Beste zerbaitetarako alakon bat, eta azten zea bueltak ematen da, nola gustatzen zaidan hori nola gora eta bera biltzen zen, berri asmatzen detan itea, intxarra oskola puskatzeko tresnari txiki bat. Eta hori gero ikusiko dugu Bixente, gero gure entzulei erakutsiko dugu, eta benetan, harrigarria eta gera zaitezte hori intxaurrak eta urrak nola puskatzen dituen ikustea. Hori laster izango da. Orain konta iguzu, bizikleta bat sortu zenuen ur gainean ibiltzeko gai den bizikleta bat. Hori irudiak orain ari gara ikusten, hortxe dago zure bizikleta, Bixente. Nondik nora sortu zen hori? Berdina. Nik askotan bi alabaz euskat eta beti askotan getarira juten nintzen. Ondartzara. Eta behin padelekin hasi zianian hori ikusi nuen mutil gazte bat, baina, kriston katxarra. Nortuko zuen 2 metrotik gora, mutil morrosko esaten denetako bat, ez? Eta gainen, beste lagun batzukin, zebiltzan, beste irakusten, padel gainen, ez? Eta galderaten nion behar izan nion, zu 1 kilo olako gutxin izango zezu, eta zezean da, eta batzu gehiago hori, eta zeno, eta egitu zitzen denoi burun. Eta esaten zu, askotan gero flotatzeko, uran gainen ibiltzeko, esaten zu, hor, 1 kilo jartzen malin bat zezu, ni zein dezaket, Juste, juten zaizula burun pizkat forma hartzen olako bat. Eta horren esan, ni 80 kilo balin naiz. Txirrinda bat 20 kilo pizatzen balin baitu, azken esan, 1 kilo eutxiko du uran gainean. Eta hola hasi nintzen, proba batzuk egiten, eta hasieran, hor padel hori aguantatzen zuen, baina zeharka hasten zen, hor esan, estabilidea gehiago emateko, jarriko de tipo katamaran, eta, beste padeloetako tabla bat erriti moztu, eta inuan artesan mailan hori ez. Baina horri biltzea erraza da edo zaila da? Zu pedale ematen maizu jongo zea, azken txirrinda bezala. Txirrinda
Gurpila ikusten baina zute hor jarri genion, itxaroski uste zen zaila, itxaroski, aspak. Aha. Orduan, zuk aspak jartzen bale maizu urrazpitik handi joaz dela, eta zuk azken pedala ematen maizu, badek antzinako barku azaltzen zian, bai, atzetik zeukatela hola, aspa oitako bezala, eta moitzen zutela barku, bueno, esango duke, txirrinda gamoitzeko, neko gauza da. Eta Getariara joaten zinen, txirrinda honekin. Beraz, Getarian ezaguna, izango zinen zu? Izango zara? Bueno, ez. Ur gainean txirrinarekin ibilita? Bueno, honeko ni orokorrean, ez zekeno esan. Ez zekeno esaten erderaz timido samarran ez, eta ni nire gauza egiten nintzen, eta ondo pasatzen. Eta patentatu zenuen? Hori patentatu nuen, bai. Hori patentatuta dago? Bai, patentatu horrekan. Baina kontatu nintzen bai, hombre, dala gauz bat oso artesana esango. Baina hola, hobekuntza behar zitula, launtza eske jo nintzen, gaina horre adibidez oihartzunen zuen fabrika bat iten dituztela surfeko tablak. Ez padeleko, baina surfeko tablak. Eta bere hango nagusin semea surlari famotzoa zen, Adurleta mendia zen. Eta hola komentatzen zen, bera, ni idea daukat eta beste hau, eta esan nion, bueno, ni beharko eta bai zuen launtza pizkat, hau pizkatoa perfekzionatzeko, hobeto iteko, gaina idea daukazu, baina, bueno, eta behak esan zidan hori, behak ezula ikusten txirrinda bat hor lotzea, tabla horren gainean, zaila ikusten zuela. Zaila, eta netzako errezan azala, gaina, ez da, jartzen duzu brida batzu, tonilo batzukin, behantzako zaila nazan, netzako hori. Eta baduzu beste bat oso kutxuna dena zuretzat, beste asmakizun kutxun bat, elurretan ibiltzeko gailu txiki bat, zure etxeko txikiarentzat egindakoa. Hori da. Trieskia. Trieskia ditzen diozu. Hoi horreza izan zen. Jubilatzen dela, bueno, gure emazten aita, bueno, egon zen, txikia zela gerra asuntua zela eta Belgikan egon zen. Ni uste handikan etorri zela ja eski nordikokin, bere mundu, bere eski nordiko ikusi eta ikusi horrelako bat, eta orduan izan zen, hasi zana, Zumarrako herrin, eskik jun egin haustegi batea, eskik egurrezko egin, eta, bueno, erotuta zoan. Urtez horietako esatzen zuen, hau erotuta zok, eta orduan horre eukideu erentzi bat oso handia aldertatekan. Eta orduan, bueno, ni nire mazta ez autonunean engantzatu nintzen eskira, eta orduan zen nintzen eskiatzen dago bezala. Eta azkenen esatezun, olako gaz bat, esan txikiri, esan nion, triziklo bateik, entzen bali medizu 3 gurpilak. Eta eskiak jarri ezkero? Eskiak jarri ezkero gurpilak enduta, kitxo? Kitxo, eta bere volantekin, eta bere bozinatxokin ere. Bozinatxoarekin. Hor gorria saltzen dut bozinatxoa zen. Zure biloba gustora ibiliko zen, eta gainera pista guztia berari begira ibiliko zen. Hori bai. Hombre, holako gauza egiten dezunean beti jendeak guten da, observatzen egiten da, ze kristu dabil, ze arraio egiten egiten, eta azkenen bai. Eta hau patentatu duzu? Ez du merezi. Ez du merezi. Ez, gaina bakizu gertatzen da patentakin ere bai, zu egiten dezu gaz bat oso berezi egin dezakezu, baina gero hasi berdezu fabrikatzen. Eta gero fabrikatzen, patentatzen moden mazuru, patente galestik gertatzen dira. Nik batzen naiz txirrinda patentatu nuen gutxi gura, 3.000 euro jutzi zaizkit dela, ua egiten. Baina gero batek ibartzen dizu, tornio bat aldatzen dizu, edo beste euskeri bat aldatzen dute, eta ja... Bixente, erakutsiko diguzu intxaurrak eta aurrak puskatzeko gailua, trastea, makina... Nahizu mezan, noski. Tira, hau da zure... Bueno, zure zaharrena dago, ez da? Bai, otako bai. Hau da, zure... Bueno. Jarri zu hor, Bai. sartu... Bueno, zure azken asmakizuna... Hau lehendabizikoa izan. Da, lehenbizikoa. Honek amauz bat urteola torrizitzen. Nondik begiratzen zaio, oso gauza modernoa ematen du honek. Tira, azaldu iguzu, nola funtzionatzen du honek? Bueno, oso horreza da. Hau martza jartzeko. Hor ditugu intxaurrak, urrak... Suabeakin hau egin hasiko gehiat, eta erreza buskatu gitu. Txak. Bueno, lehendabiziko golpen ja pintzatu du, baina bigarren gokin ja piskatuko. Golpea handia ematen dio. Bai. Bueno, batzu lehendabiziko golpen buskatzen dira, beste atzu bigarrengoan, beste atzu hirugarrengoan, baina, bueno, astiro, bai, ze. Orain behar bada Gabonetarako etxe askotan aldamenean izateko moduko trastea. Bai, bueno,
Baita, hola, dekoratzeko ere balio dure, bai. Ezta? Eskotan, Dekoratzeko jartzen bali polita da. maizuzu, ba... Hau, hone dauka, egurra, eta gero burdin pixka bat. Hori da, hau mailuka da. Eta gero honi, ba, korrektu zitzaidan jartzea, ba... Ez da joko du. Kontu zibili behar, aldatzeko, ez da? Ez da zarretzen. Ez. Hemen galditzen nuen zule ez da Bai, zarretzen. beraz, ez dauka, ez da, hain arriskutxua gainera. Garo, betza peñan arpatezki bai. Nara, puskatu du. Beraz, bere pixuarekin erortzen Bai. Aspa hori pasatzen denean, Bai, kaida libre esaten dena. daukan pixuarekin, berarekin apurtzen. Bueno, usten diot eskuan, gainen, ez puskatzen. Eta, hauek, pixka gehiago kostako zaio, baina azkenean, bueno, 3-4 golpekin, lor jutena. Eta hau eragiteko, hemen dago marki motor txiki bat, Bai. ere garaian Fagorreko sukaldeen, sukaldeen, laben barrun ematen zuen motor txiki bat oliasko kerretzeko, bueltak ebiltzen zena. Orduan, enteratu nintzen, lagun baneukan ere bai Fagorren ondoan, eta esan nion, katzen mani batzu motor txiki batzu, lako gauzak ingo ditugu. Eta hau da, burdinolako erremintaren, gailuaren erreplika txiki bat. Errepikatzea. Hau berez erabiliko zen, burdina jotzeko. Hori da. Eta haie moitzen zuen aspa hauek gurekin. Karo, hemen urakin ezin duzu jarri eta ez. Eta etxan erabiltzen duzu edo orain adorno? Bai, erabiltzen duzu. Buena garraia. Auzokoek esango dute, ez da, ara, Bixenteari da hintxa horrak puskatzen. Ez dut uste, baina, ez du zarata handia datatzen hola. Eta, hoxe. Interesgarria, Bixente. Hau kilotxo bat egartzen dezu eta gero pote baten sartu eta ja zuritu garbitu. Jolas moduan ere izan daiteke, politxa da. Asier, zer diozu? Bixenteri, hasieran galdetu dizugu eta zuk esan duzu motivazioa sortzeko makina asmatuko zenukela, Bixenteri motivazioa honek ematen dio, hau sortzeak? Motivazioa berezkoa daka. Azken batean, artelanetan gertatzen den moduan, askotan ideia da izan behar deuna, ez? Beak esan du, lehen oso ondo esan du. Berantzako errexena zaina, ingenierantzako zailena zan, ez? Orduan, gauzatzea azkenean, behin ideia izan da, ez da izaten hain zaila une honetan, ez? Garai batean igual bai, baina une honetan, edozein ingenieroak asma, ezake makina bat, zuna lortzeko, ez? Azkenean ideia da garrantzitsuena, eta ideia izan ezkeo, da importantea, orduan, Bixente daka motivazioa eta ideiak ikusten danez soberan, ez? Beraz, geho daukagun baliabidekin une honetan, hori gauzatzea erresago izatea. Pena da, komentatu duna, ez? Patenteana. Azken batean, legea eginda, trampa eginda, ez? Eta behar naiz eta patentatu eta dirua gastatu eta ez da gizer. Geho, batek, tontakeria txiki bat aldatu, eta beste patente bat sortu, eta ja beste berri bat da, eta beha gehatzen da, hola, ez? Eta pena da, alako jendeantzako, ez izatea alako babes legerik, ez? Eta gero behak esan du, hasieran usteet, ez? Bizitzan ikasitakoan ondorioa, ez? Azein importantea den estimatzea, Bixente ja baitu urtea, gerretiratua dago, baina zein importantea den meritu ematea alako pertsonai, ez? Batzutan, albo batean uste ditugu, eta bere jakituria gazteena, baino askoz handiagoa da, batez ere hori, bere lanagatikan eta bere esperientziagatikan, orduan, alako espirituaren mantentzea importantea da, eta estimatzea beraiek egiten duten lana oso importantea.